Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur azaroak 15 ostirala elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan Nerearekin egon gara hizketan Dia Nafarroako kidea dena. Ondo dakigun bezala, urriaren 29an, Danak Valentzian izugarrizko uholdeak utzi zituen eta Dia Nafarroak lehenengo momentutik bertaratu zen laguntzera eta honen inguruan hitz egitera dator. Baina honekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1922an, Apatxe talde bateko kidea izatea egotzita 6 pertsona atxilotu zituzten Donostian. Urte batzuk geroago, 1931an, Parisen kanakiarrak giza zo batean ikusgai jarri zituen erakusketa amaitu zen. Egun berean, baina 1936an, Eusko Itsas gudarostearen lehendabiziko borroka izan zen. Eta bukatzeko 2011an, Bolivian aniztasun funtzionala zuten dozenaka lagunek martxa hasi zuten. Gaurko eta asteburuko agenda errepasatuko dugu. Ostiralean, alde batetik Antsoaingo kultur aroaren baitan Urizpi, aizpak eta liburu debekatua escape room edo iesgela egingo da Harrobi gaztelekuan. Urizpi, aizpak eta liburu debekatua escape room edo iesgela antolatu du Antsoaingo udalak. Berdintasunaren aldeko jarduera da eta bertan gazte talde batek probak gainditu beharko ditu. Kodeak eta enigmak destifratu, giltzarrapoak eta maletak ireki, 20. mendearen erdialdeko bizimoduan giroturik dago eta garaiko emakumeen bizitza du ardatz. 12 eta 16 urte bitarteko gazteei zuzenduta dago, doakoa da eta Harrobi gaztelekuan egingo da. Beste alde batetik, Ze Artista Talent Showa egingo da Zizur Nagusiko kulturetxean. Ze Artista Gazte Show Talent lehiaketaren 8. edizioa da aurtengoa. Herriko artistak ezaguneko eta hainbat arlotan dituzten trebetasunak artistikoak gozatzeko aukera. Dantza, kantua, imitazioak, umorea eta bar. Arratsaldeko 7etan Zizur Nagusiko kulturetxean. Larun batean, alde batetik, Biltokiko mus txapelketa egongo da Txantreako Euskaldunon biltokian. Biltokik mus txapelketa antolatu du. Bikoteko 10 euro ordaindu behar dira parte hartzeko. Partidak hasi aurretik musaren hizkeraren ikastaroa antolatu dute, eta ondoren, nahi izanez gero, bazkaltzeko aukera izanen da, 15 eurotan. Beste alde batetik, emozioetan zehar bidaiatzeko kontzertu txundigarria egongo da baluarten ikusgai. Ikuskizun musikal honetan emozioak gure emozioak bereizten, estimatzen eta bideratzen lagunduko digu. Beethoven, Prokofiev, Strauss, Korsakov, Mussorgsky eta Chopinen musikaz lagunduta besteak beste. 7 emozio landuko dituzte emanaldian, umorea, gogoeta eta musika uztartuz. Arratsaldeko 6:30 hasiko da txikiendako emanaldia. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen argazki nagusian Maria Txibite presidentea bere gobernu taldearekin foru parlamentura iristean. Titularrean, egonkortasuna eta politika erabilgarria Nafarroan, gero eta handiagoa den mehatxu antidemokratikoaren aurrean. UPNren eta PPren erasoek gobernu gehiengo aurrerakoia indartu dute, erkidegoaren egoerari buruzko eztabaidaren ondoren. Maria Txibiteren hitzetan, gutxiengoan dagoen gobernu bat gara, gehiengo sozialeko politika publikoak egiten dituena. Geroa baiko Pablo Azkonaren hitzetan, UPNek utzik utzi zituen dirukutxak, naiz eta ekonomiaren oparoaldian gobernatu. Kontigo zurekineko Carlos Guzmanen hitzetan, gobernua gauzak ondo egiten ari da, baina hobetzeko tarte bat dago. EH Bilduko Laura Aznalen hitzetan, epe luzeko aurrekontuak adosten jarraitzea da asmoa. Hori koloreko berrietan, ezkerrekoan, piloturik onenak Ixa Trilean. Eskuinekoan bikaintasunaren Nafar saria. Eskuineko berrietan alde batetik Ordoinezen hitzetan, peperi 5 axola diogu etaren biktimek.
Beste alde batetik, zeinek 77 enpresa berritzaile finkatzen laguntzen du 2024an. Jarraian, zenek erabaki du 274.318 € ordaintzea sodenari maskarak erosteagatik. Gainera, gorrotoaren aurrean oroimena duen historia. Ondoren, Atarrabiako paperontziak usainak neutralizatzeko sistema aktibatu du gaur. Azkenik, revolving txartelen abusuak areagotu egiten ditu ludopatia bezalako mendekotasunak. Diario de Navarraren titular nagusian, danak lider politikoekiko mesfidantza areagotu du herritarren artean. Mazon, Dimek Diario de Navarrarentzat egindako galdeketa batean balorazio txarrena jaso duena izan da. Argazki nagusian, gobernuak osoko bilkuran legebiltzarreko azterketarako ibilaldi txikia egiten. Titularrean, Txibitek fiskalitatea zorrotza izatea justifikatu du. Adierazi du gastu sozialak horretara behartzen duela, baina aldi berean ez dela isten PFZ errenta ertain eta basuetara jeistera. Eskuineko berrietan, etaren dozenaka krimen ebatzi gabe akats judizialengatik. Goiko berrietan, batetik Gabon hauetarako sarasateko izotz pista. Bestetik sadarren edukiera eta bilakaera. Bukatzeko Peio Etxeberria lauterdiko finalaren aurrean. Gararen titular nagusian, Nafarroako ekosistema eraginkor baterako elkarrizketa aldarrikatu du Maria Txibitek. Presidenteak legealdiko lehen eztabaida ireki zuen erkidegoaren egoerari buruz eta gaur arte iraungo du parlamentuan. Argazki nagusian Eneko Etxeberria bizkarrez dago, bilketa ikuskatzen. Titularrean, Naparra itzaltzen ez den itxaropena. Bilboko Zinebiren 76 garren edizioak 16.060 egun film laburra estreinatu du. Jose Miguel Etxeberria Naparraren bilketa oinarritzat daukana. Iñaki Alforjak eta Iban Toledok zuzendurik Eneko Etxeberriaren hitzak jasotzen ditu. Beheko berrietan alde batetik Blue Sky Elon Musken isa ordezko gisa janzten da, Twitterreko arropekin. Beste alde batetik Leon Benaventeko abeslaria den Abraham Bobaren hitzetan, denborarekin lan hau beste erabatera ulertuko da. Jarraian, Errealako jokalaria den Helene Guridiren hitzetan, derbian indartsuagoak izaten saiatu behar dugu. Goiko berrietan, batetik Osakidetzari egindako erreklamazioak 42 gehitu dira 2 urteetan. Bestetik azaroaren 25ean kaleak hartzeko eta aktibatzeko deia. Berriaren titular nagusian, politika publikoen garrantzia azpimarratu du Txibitek, olatu erreakzionarioari aurre egiteko. Antipolitikaren sareetan ezerortzeko politika baliagarria defendatu du Nafarroako gobernuko presidenteak politika orokorreko eztabaidan. Argazki nagusian, Euskalgintzako erakundeen ordezkariak ditugu Baionako agerraldian. Titularrean, baliabide eske euskararentzat. Euskalgintzaren kontseiluak eta Euskal Konfederazioak lege babesa eta diru ekarpen bereziak eskatu dituzte euskara larrialditik ateratzeko. Goikoan, Josune Arakistain Sunek bakarkako bere lehen diskoa kaleratu du, Amain eman. Eskuineko berrietan alde batetik inflazioak gora egin du urrian, 2,2raino eta elikagaiak 2,7 garestitu dira urtebetean. Beste alde batetik uraren zaporea. Txorrotakoa edo botillakoa izateak naiz uraren egoerak eta lurralde bakoitzean dauden gatz mineralek eragin nabarmena duten haren zaporean. Jarraian, Bilboko eskola bati 40.000 euroko isuna jarri diote bullying kasu bati erantzungor egiteagatik. Amaitzeko Parnabe Kazemi Irango mendizale profesionala eta mendiko gidariaren hitzetan, mendia ez da lehiatzeko, baizik eta bakea eta lasaitasuna bilatzeko. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, Txibitek bere gobernuaren egonkortasuna eta eraginkortasuna aldarrikatu ditu, antipolitikaren aitzinean. UPNek gobernu erregionalisten ondarea ondoratzea leporatu dio eta EH Bilduk epe luzeko elkarlaneko konpromisoa berretsi du. Gaur goizean Nafarroako parlamentuak egindako Nafarroaren egoerari buruzko eztabaidan. Eskuineko berrietan alde batetik gizarte langilea den Maili Larrañetaren hitzetan, tutoretzapean bizitakoak jarrikau dituzte erdigunean bihar. Nafarroako tutoretza hoien bigarren topaketak antolatu ditu Aziak elkarteak.
Bihar eginen dituzte Iruñeko Goroabe kaleko 36. Hausnarketarako eta konpromiso sozialetarako deia, ere bada Aziak elkarteko Maili Larrañeta gizarte langilearen esanetan. Tutoretza horretan izan diren pertsonak, egun daudenak eta profesionalak batuko dira. Haurrak babesteko sistemaren pean bizi izan diren errealitatean ikustarazteko topagune eta hausnarketarako gune izanen da, azaldu du. Beste alde batetik Eguberrietako izotz pista Sarasaten. Hilabete eta erdi barru iritsiko dira Eguberriak eta hiria prestatzen ari da horretarako. Kaleko argiztapena muntatzen ari dira eta laster paratuko dute Gazteluko plazan pinua ere. Programazio berezia prestatu ohi du Iruñeko udalak egun horietarako eta aurreratu duen lehena izan da non kokatuko den izotz pista. Sarasatek hartuko du patinen gainean irrist egiteko tokia. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Nerearekin gaude, Dia Nafarroako kidea dena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, ongi. Bueno, urriaren 29an, danak Valentzian uholde izugarriak eragin zituen, ezta? Eta nola bizi izan zenuten berria Dia Nafarroatik? Hasieran guztiok bezala edabideetatik, ez, hartu honen informazioa eta izan genuen berri hori. Eta gero ja, poliki-poliki gerentea eta presidentea informazioa biltzen joan ziren, eta zer egin ahalko genukeen inguruan informazioa biltzen. Eta nola antolatu zineten hasiera batean? Lehenengo egun horretan pixko bat hori informazio bilketa izan zen, eta ze behar zen eta hola ikusten, eta ja prealertan bezala galdu ginen, eta hurrengo egunean gauez, deia jaso genuen handik, jaisteko laguntzera. Eta hemen nola bizi zenuten, imaginatzen dut bilketa bat egin zenutela, ez? Jaitxe aurretik, eta hori nola antolatu zineten egiteko? Lehenengo egun horretan ez zen denborarik egon bilketa horrekin hasteko. Orduan gure materialekin jaitxe ginen, eta pixkoateko txak prestatu genituen, han imaginatzen genuenaren inguruko gauzekin. Eta gero txandak egiten joan direnez, hor material bilketa bat prestatu genuela, eta jendeak donatzen joan diren gauzak jaitsi izan ditugu. Eta non egiten zenuten bilketa eta zer material bildu zen dituzten? Bilketa hemen Iruñeko basean egin genuen eta Altsasukoan baita. Eta batez ere lanerako materialak, botak, palak, motobombak eta gauza horretakoak ere. Eta jaketeko gauzak ez? Ez, gure partetik gehiago lanerako materiala izan zen. Eta zergatik erabakitzen duten horrela egitea? Pixko bat, beste erakundatzuk egin zutela janari bilketa eta guan reskaterako eta osasun arloko gauza gehiagotarako geundenez, horretan zentratu ginen. Eta, zu ez zara jaitsi den bat, ez? Baina, haiekin hitz egin duzula pentsatzen dut, nola bizi izan dute hango egoera? Klaro. Txandak egiten da zenez, batzu ja bueltan daude, eta desberdintasun bat badago jende helduagoa beste desastre batzuetan bai egon dena, badago jende Haitin egon dena, Ekuadorren egon dena, baina badago beste jende asko, gu bezala ez, gaztea dena eta bere lehenengo hondamendia dela. Eta haiek modu ez batean bizi izan dutela ez, esaten dute, imaginatzen zutela oso gogorra izanen zela, baina baiara iristean eta hainbeste emozio eta sentitzean unkitu egin direla. Eta bidaian, adibidez, errepideak nola aurkitu zituzten? Batez ere lehenengo egunekoek arazo gehiago izan zituzten batez ere Valentzia sartzeko. Gainera gauz egin zuten orduan pixko bat hola, baina hurrengoak ja bintzat Valentzia jaisteko ez zuten arazorik izan. Eta, klaro, Valentzia oso handia da, baina jeisterakoan nola erabaki zuten nora joan, ezakit, zer hautatu laguntzeko? Gugu masan egon gara, eta imaginatzen dut presidenteak eta gerenteak azkenean norbaitekin kontaktu egin zutela eta izan zela masanasako datzaingoa.
Eta beste elkarte batzuekin egon zarete elkarlanean? Bai, bueno, han bolondres asko daude herritarrak eta beste herri batzutatik etortzen direnak. Hemengo forumzengoren bat ere badago herri hartan, eta gero poliki-poliki joan egin den jendea. Eta hango jendea nola aurkitu dute? Esaten dutenez jendea, nahiz eta oso afektatua dagoen, azkenean gauza asko galdu dituzte eta bai pozik hartzen dutela kanpoko laguntza eta jotzen zera kaletatik, zen Nafarroatik etortzen zaret eta hori, gogoz baino ilusioz, edo pixko bat harrituta nola hain urrunetik iristen den laguntza. Eta etxeak eta dena suntsituta, igual komunikabideetan gauzak ikusi ditugu, baina komunikabideetan ikusten diren bezala dira edo? Izan dute, inkluso hondamendi handiagoa dela. Claro, azkenan komunikabideetan askotan kale pare bat ikusten ditugu, baina ara iristen zarenean eta lekuan ikusten duzula ez dela kale bat edo kale pare bat dela herri osoa, zabalpena oso handia da eta horrek bai inpaktatu egin dituela. Eta behin han egonda, nola lagundu dute Diakokideek? Gehien bat, lehenengo egunetan erreskate lanetan, bateak irekitzen, kotxeak irekitzen eta horlakoetan, gero ere garbiketa lanetan. Loia batez ere kentzen zen, loia kenduari dira. Eta gero osasun arloan ere, hango osasun etxekoei laguntzen, azkenean guk todoterrenak ditugu eta bazuen zenbat leku kotxe normalekin ezin zinela hortik ibili. Orduan osasun etxeko mediku eta erizainarekin etxe horietara iristen, edo inkluso etxe horietako ateak ezin baziren ireki eta modu horretan laguntzeko. Eta hemengo jendeak zuekin jartzen zen kontaktuan, zuekin jeisteko Valentziara edo jakiteko nola lagundu zezaketen? Koordinaziotik esan zigutena batez ere lehenengo egunetan izan zen dei asko jaso zituztela, jende asko prest zegoela laguntzeko, edozein modutan, bai dirua emanez, gauzak emanez, eta bai dei asko jaso izan direna. Eta gero, Valentzian nola antolatzen ziren laguntzeko? Diakoak esan duzun bezala erreskateak egin zituzten eta gero garbiketak, baina pentsatzen dut beste jende batzuk edo beste erakunde batzuk beste lan batzuk egin zituztela, ez? Han goizeko 8etan elkartzen ziren Masanasako udaltzaingoaren mandoarekin eta horrek izan zen lanak banatzen zituena eta bakoitza ze lekutan edo zelanetan ibiliko zen egun horretan esan ziren. Eta esan duzun bezala, talde ezberdinak joan dira joaten eta itzultzen eta nola ikusten duzue evoluzioa? Justo gainera atzotaren egun dut berriz egin duela euria, imaginatzen dut loia berriz itzuli dela, baina esaten zutena da denbora luzerako lana dagoela. Azkenean lehenengo egunetan igual izan zen ikusgarriena edo suntxipen handieneko egunak, baina berriz normalitatera itzultzeko lan asko falta dela. Eta zuek nola lagunduko duzue prozesu horretan, hemendik aurrera? Momentuzan jarraitzen dugu, eta eman diguten materialak jaisten ari gara, garbiketa lanetan jarraitzen dugu, eta momentuz ze beharrak dauden, eta handik nola esaten diguten beharren arabera gauza bat edo beste egin dugu. Eta zuek adibidez materialak lortzeko nola egiten duzue? Sareetan mezuak banatu dira, larun batean ere itaroan egongo gara, eta horla, gero deitzen ziguten jendeari ere esaten genien, nola lagundu alduten, eta hola. Eta zu, pentsatu duzu jaitsiko zaren edo ez? Nik zaila daukat ordutegiengatik ara jaistea hainbeste egun, baina hemendik egin aldudan egingo dut. Eta, uste duzu informazioa manipulatuta egon dela? Horri ni ez nahi izan egon, ezin dut hori esan, baina egia da hedabideek paper zail bat daukatela, eta ez dela erraza hango egoera ikustaraztea. Eta orain ikusten dugu Malagan berdina gertatzen hasi dela, ez?
pentsatu zu ere bertara laguntza bideratzea? Momentu ez dugu deirik jaso, eta berze behar egongo diren edo nola geratzen den Malagako guztia. Bueno, Nerea, ez dago galdera gehiagorik, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun? Ez, nire partez hori. Bale, mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik eta ea zer moduz evoluzionatzen duen egoerak. Zuei, mila esker. Gaurko eta asteburuko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, ostirala, eguna hegoaldean lainoekin eta behe-hodeiekin hasiko dugu. Goiza aurrera joan ahala garbituz joango da, baina zenbait lekuetan kosta egingo zaio jasotzea. Ebro ibarrean adibidez baliteke egun osoan ez jasotzea. Ipar isurialdean giroa eguzkitsua izango da, eguerditik aurrera erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak agertuko diren arren. Hego-haizea ibiliko da eta arratsaldean pixka bat harrotu egingo da. Kantauri isurialdeko temperatura maksimoek gora egingo dute. Mediterraneo isurialdekotan ez da aldaketa handirik izango eta zenbait lekuetan jaitsi egingo dira, batez ere lainopean geratzen diren lekuetan. Larunbatean ez da aldaketa handirik espero. Iparraldean giro eguzkitsua izango da, zerua tarteka hodeitsu egongo den arren. Erdi mailako hodeiekin eta goi hodeiekin batez ere egunaren erdialdeko orduetan. Hegoaldean lainoa eta behe-hodeiak agertuko dira egunaren hasieran eta zenbait tokitan iraunkorrak izan daitezke. Hego-haizea ibiliko da eta temperatura maksimoetan ez da aldaketarik espero. Temperatura minimoak altuagoak izango dira, baina hala ere barnealdeko zenbait tokietan izotz egingo du egun sentian. Igandean aldaketak izango dira, batez ere Kantauri isurialdean. Eguna eguzkitsu hasiko da eta behe lainoarekin baina goiz partean jasoko du. Goizean mendebaldetik hasita hodeiak ugarituz egingo dira eta baliteke xirimiri pixka bat egitea. Goizean haizeak hego osagaitik mendebaldera egingo du eta egunaren bigarren partean ipar mendebaldeko haizea nagusituko da. Temperatura maksimoak ipar isurialdean jaitsi egingo dira pixka bat eta hegoaldean igo. Orain parlamentuko galderak ikusiko ditugu. Nafarroako parlamentuak babestu egin du lanaldia asteko 37,5 ordura murrizteko proposamen bat eta honen ingurukoak izango dira aste honetako galderak. Ordu murrizketari dagokionez, pixkat historikora jotzen badugu, industrializazioaren aurretik ez zegoen kontzientziarik edo ordu kopurua mugatu behartzenik. Duela 41 urte, ezarri zen 40 orduko muga hori eta kontzientzia hori sortu zen, eta denborarekin horrek bilakaera bat izan du, baina oso txikia, gaur egun batez beste, eta aldarrikapen sindikal eta sozialei esker, gaur egungo bataz bestekoa da, 38 terdi. Bilakaera oso eskasa da, eta bada garaia eta justizia sozialekoa, beraz guk Bildutik erabat babesten dugu, 37 ordu terdiko lanaldi edo ordu kopuru murrizketa hori. Onura handiak dituelako, arlo askotan, batetik arlo pertsonalean, onura fisikoak, demostratua baitago mesedegarria dela, lesio gutxiago daudela, eta osasun garapenerako hobe dela, ordu gutxiago sartzea, bestetik osasun mentalerako, estresari lotutako kalteak eta gutxitzen direlako. Baina ez bakarrik onura pertsonalerako, lan arlorako ere mesedegarria dela ikusi da eta demostratua dago. Emaitzak hobeak dira, produktibitatea handitzen da eta beste hainbat onura ekartzen ditu. Baina Bildutik garrantzia handia ematen diogu eta fokoa jarri nahi dugu lanaldi murrizketa eta feminismoari lotutako kontzeptualizazio horretan, ezta? Ze kontuan hartu behar dugu gaur egungo produkzio sistema kapitalistak erabat dagoela emana emaitzetara eta arlo ekonomikora, baina txanpon horren beste alde bat ere kontuan hartu behar dugu eta da zaintza sistema. Ez dago produkzio sistema bat
zaintza sistema bat beste aldean ez duena, ez? Orain arte, disoziazio bat egon da bi horien artean, baina hortan jarri behar dugu orain arreta. Bi alderdi horiek uztartu eta batu behar dira. Familietan, lana egiteaz aparte eta produkzio sistema horretan sartzeaz aparte, behar horretaz aparte, badago zaintza behar bat, ez? Eta hori jakina orain arte emakumeon bizkar gainean erori izan da, eta emakumeok ez dugu denborarik izan, ez? Lanaldi bikoitzak egin behar izan ditugulako, ez dugu behar baina denborarik izan, aisialdirako, arlo sozialerako, politikarako, esate baterako. Beraz, hori guztia berrantolatu behar da, produkzio sistema eta zaintza sistema berrantolatu behar da, justizia sozialagatik, eta ordu murrizketa hori, soldata murrizketari gabe, beharrezkoa da horretan aurrera egitea. Bai, egiten dugu oso balorazio positiboa, gogoratu behar dugu ez dela gai horri buruz, ez dela, esan nahi nuen, ez dela lehendabiziko aldia gai horri buruz parlamentu honetan hitz egiten dugun, askotan egin da, eta beste behin aliatu zen duela gutxi, eta gero abaitik noski balorazio positiboa egiten dugu. Gure aldetik beti azpimarratu dugu lanaldi antolaketak lotura oso estua daukala kalitatezko enpleguarekin. Eta horrezegatik antolatu behar da beti langileen beharren eta eskubideen kontuan hartuz. Hori azteko, gero gogoratu behar dut ere, gogoratu nahi dut ere, gure hauteskunde programan bagenuen alako puntu batzuk, lotura horrekin lotura dituzte puntu batzuk, pentsatzen du kultura berri bat sortu behar dela lan harremanen inguruan, itun sozial eta ekonomiko bat sinatu behar dela desberdintasun ekonomikoak, sozioekonomikoak murrizteko, lanaldi antolaketaren inguruan, bereziki bilatzen hori, proposamen horretan eskatzen zen, hain zuzen ere lanaldi murrizketak, pentsatzen ere edo helburu batekin asteko 4 egunera ailegatzeko. Hori alde batetik. Eta puntu guzti horiek zeuden gure hauteskunde programan baita ere jaso zen gutxienez aztertzeko aukera akordio programatikoan ere. Beraz, alde horretatik balorazio positiboa egiten dugu, hildo horretatik dihoaztelako. Hasteko nik uste dut ere azpimarratu behar dugula Europan, bereziki azken 40 urteotan, halako joera eman dela. Bilatu da herrialde gehienetan edo behintzat gehiago herrialde askotan bilatu dela halako neurriak, ezta, lanaldien murrizketa. Eta adibidez Belgikan, Danimarkan, Herbeheretan edo Frantzian badute 35 orduko lanaldiak eta herri guzti horiek aberatsak dira eta produktibitatea ez da murriztu lanaldi horiengatik. Ze onurak bereziki langileontzat alde batetik eta oso garrantzitsua dena denbora libre gehiago izatea, familiekin egoteko, lagunekin egoteko, garapen personalerako, arlo ezberdinetan, ezta? Baina denbora libre oso importantea da pertsona bakoitzarentzat, langile bakoitzarentzat. Gero ere, nabarituko ziurazki, lan gehiago sortu daiteke eta horrezegatik langabezia murriztuko da neurri batean behintzat. Ziurazki estres edo osasun fisikorako eta mentalerako, langileen osasun fisikorako eta mentalerako ere onurak ekarriko ditu eta beste modu batez hartuko da lana, ezta? Denbora libre gehiago horrekin, ziurazki absentismo gehiago izango da, baja gutxiago, estres gutxiago, beraz onura guzti horiek ere ekarriko ditu. Eta uste dugu justizia sozialeko kontua dela, bereziki lan banatuko delako eta langabezia murriztuko delako. Eta ere gehiago aipatu ditudan onura guzti horiekin bereziki
denbora libre gehiagoekin lotura dituzten onura guzti horiekin. Hemen Nafarroan ez dugu halako konpetentziarik, beraz, ez dagokigu. Eta beraz, proposamenean bakarrik eskatzen zen Nafarroko Gobernuari lan ministeriotik bultzatutako neurria babestea, eta gero Nafarroako eragile sozialei, bereziki enpresei eta sindikatuei, egin batean halako adostasunak bilatzeko hori bultzatu ahal izateko, ezta? Esan dut, Nafarroak ez dauka kompetentziarik, eta beraz, egin batean da hori babestea, ezta? Baina bai, ministerioetik proposatzen dira hainbat neurri, adibidez, diru laguntzak, 1.000 euroko diru laguntzak bereziki enpresa txiki eta ertainek zuzenduta, bereziki digitaletarako, eta gero beste aldetik ere hobariak 20% eta 100% tartean daudenak enplegu berrirako, bereziki gaztei eta emakumei zuzenduta baldin badago. Beraz, bai ministerioetik bai ezartzen dira hainbat neurri, bereziki bi aipatu ditudan bi horiek, eta Nafarroatik konpetentziarik ez dugunez, ebazpen proposamenean bakarrik jasotzen ziren bi puntu horiek. Babestea ministerioetik bultzatutakoa, eta gero, egin batean eskatzen Nafarroko eragilei ildo horretatik lan egitea halako neurriak jasotzeko. Probestu nahiko nuke hitz egiteko neurri fiskalen lege proiektuari buruz, aste honetan tramitatu baita, eta lege proposamen horrek Nafarroko fiskalitatea eta zergen kudeaketa garatzen du. Guk esan beharra dugu lege proiektu hau ez dela gure lege proiektua, ez duelako Nafarroak behar duen fiskalitatea modu integralean abordatzen, oso partzialean eta azalekoan bakarrik, eta guk nahiko genuke sakoneko eraldaketa bat egotea, baina urratsen bat bada eta hori ere balorean jarriko dugu. Esan beharra dugu kapital errentek, Nafarroan lan errentek baino zerga gutxiago ordaintzen dituztela nabarmen, eta horrek desoreka handiak sortzen dituela. Eta hori bideratzen ez dugun bitartean ez da behin betiko konponbiderik egonen, eta gaia modu integralean abordatu behar da. Aipatu behar dugu esate baterako guk Bilduk proposatutako neurri bat dela kotxe elektrikoak erosteko kenkarien aplikazioan proposatutakoa ez dela aurrera atera. Horre, kenkaria 130ko kenkari lineala edo aplikatzen da, eta guk proposatzen duguna da kenkari hori izatea proportzionala, errenta aitorpenaren araberakoa, eta hori oraindik ez dugu lortu. Hala ere, aurrerapenak badira, pertsona fisikoen errentaren gaineko zergari dagokion moldaketa edo neurria onartu da, eta horrek onurak ekarriko ditu. Bestetik, aurrekontu akordioan bai jaso direla guk bultzatutako neurriak, eta horrekin balorazio ona egiten dugu. Adibidez, pertsona fisikoen errentaren gaineko zergari dagokiona, hor urrats importantea eman da, eta hori ongi baloratzen dugu. Eta bestetik, gutxieneko pentsioaren igoera, bi neurri horiek urrats importanteak izanen dira. Eta bestetik, 30.000 euro azpiko errentek izango dute kenkari bat, eta hori ere modu positiboan baloratzen dugu. Eta Bildutik uste dugu fiskalitatean urrats garrantzitsuak ematea garrantzitsua dela, eta horretan jarraituko dugu, eta orain arte azken 2 urteotan egon diren neurri fiskal mantentzen eta bultzatzen saiatuko gara, batetik ondare zergaren tasa handitzea, fortuna handientzako hori bultzatuko dugu hasieratik, horren alde egon garelako, eta bestetik enpresa handientzat likidazio oinarrien murrizketa mugatzea. Bi horietan lan egiten jarraituko dugu. Datorren osteguneko osoko bilkuran parlamentuan, kasu honetan ostegunean eta ostiralean bi eguneko eztabaida izango delako. Jorratuko dugu komunitateko egoeraren eztabaida, horrexegatik ematen da 2 egunetan, eta izango du aukera aztertzeko azken urtean bereziki bizitakoa
bizitako politiko arloan esan nahi dut, aztertzeko, jorratzeko, proposamenak egiteko, kritikatzeko ere, hainbaten eztabaidatzeko, ziurazki hor jarrera oso ezberdinak izango dira, norberaren arabera, eskuinaren ikuspuntutik, ezkerraren ikuspuntutik, gobernuaren barruan gauden alderdietatik, jarrera ezberdinak eta ikuspuntu ezberdinak, baina uste dugu oso garrantzitsua dela ikusteko nondik gatozen, nora jo nahi dugun, eta datorren urterako ere planteamendu berriak egin ahal izateko. Gaurkoz hau izan da dena, astelehenean itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker zuen arretagatik. Agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.